Kronistek esaten zuten oso harrera gileona zela heltzen ziren pertsona guztiekin. Gainera, hermano finuras moduen ezagutzen zen, eta hemen dugu kapera. Hemen gordetzen dira Anaia Garateren zenbait gauza ala nola bere betaurrekoak, bere zapatak, eta abar. Zenekien nor zen Anaia Garate? Anaia Garate 1888 urtean heldu zen Deustuko Unibertsitatera eta hemen ate harreragile moduen lan egin zuen 1929 urtean hil zen arte. Joan Paulo Bigarrenak, aita santuak, izendatu zuen doatzu, bere humiltasunagatik eta bere laguntzagatik. Lehen esan bezala, Anaia Garatek hemen egin zuen lan 51 urtez eta hemen ikus dezakegu bere logela.